Gaurtik aurrera, 15ean behin kulturari eskainitako tartea zabalduko dugu mezularian, eta horretarako bide lagun izango dugu aldiro Eusko Ikaskuntza. Aitziber Salinas, Eusko Ikaskuntzako kide, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eusko Ikaskuntzak egiten duen lana ezagutzeko aukera emango digu tarte honek, eta gaur euskararen egunerako prestatzen ari zaretena aurreratu behar diguzu, ezta? Hori da, asko evoluzionatu du urte hauetan, 1949 urtean euskararen nazioarteko egun hori abian jarri zuenetik Eusko Ikaskuntzak modernizature bai, eta lehiaketa jarri dira abian, bat euskararen egunean bertan jakinaraziko dena, enesaria, ematen den enesari hori, gaur ez dugu hortaz hitz egingo, eta beste bi lehiaketa izango dira. Euskararen nazioarteko eguna dela eta irudiak bilduko dira, pixka bat euskara hizkuntza irudikatuko dutenak, zer den edo aldarrikapen hori modu, irudiaren bidez egiteko, eta bestea arabarrei edo espreski Arabako euskararen ingurukoa. Xetasunen bilagoaz, lehiaketa hoien inguruko xetasunen bila, Leire Gazeo, Eusko Ikaskuntzako kidea, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zu Gasteizen zaude, Leire, euskararen inguruko argazki lehiaketan zer da eskatuko duzuena? Bai, Eusko Ikaskuntzak lehen Aitziberrek azaldu duen bezala, bi lehiaketa jartzen ditu martxan, batetik enesari eta bestia kanpaina espreski eta aurten euskara irudikatu lelopean zera kanpaina martxan jarri dugu, eta bilatzen duguna da, lehen esan dezuena, argazki bat, eta argazki horrek deskribatzen duen hitz bat, lehiaketan sartzeko zuzenian. Lehiaketa hori oso erraza izango da, esan nahi dut, argazki eta hitza bidaltzearekin nahikoa da lehiaketan sartzeko, eta parte hartzaile guztien artean, sosketa, espreski egunerako sortutako kamiseten sosketa egingo da, baita ABEK egunerako emandako agendak, 2004ko agendak. Beraz, oso erraza, hortarako gainera parte hartzen dutenek Facebook, Twitter edo WhatsApp bitartez bidaldezakete beren argazkiak. Beraz, saiatu gara alik eta bide gehienak zabaltzen eta parte hartzea areagotzen, sustatzen. Hasteko, eta argazkia zeri atera bertzaio? Bururatzen zaigun edo zer gauzari? Norberak izango du bere euskararen irudi hori, ezta? Dagoeneko jaso ditugu mordo bat argazki, batzuk sentimenduekin lotzen dute, beste batzuk momentu zehatz batzukin, bakoitzaren espresio hori edo irudikapen hori bilatu beharko da, eta horre hain zuzen ere egongo da aberastasuna. Eta azaldu behar da, argazki horrekin zer esan nahi duzun edo zer irudikatu nahi duzun? Guk printzipioz eskatzen genuen hitz bakar baten definitzia edo azaltzea edo borobiltzea argazkian azaltzen zana, baina ia da gero jendeak parte hartu dunean edo hasi danean askok esaldia bidali dutela, askok adierazi digutela zera hitz batekin eskaz samar geratzen zitzaiela eta zabaldu dugu eskatzen duguna da argazkia eta hitza, baina irekia dago ere esaldi batera edo bakoitzak ikus zala, zer nola adierazi dezaken hobekien. Eta nork har dezake parte adimugarik edo badago? Kasu honetan edo nork parte har dezake. Euskara jakin da, euskara jakin barik, edo nork. Gure asmoa beti izan da euskaren nazioarteko egunean, hain zuzen ere nazioarteko tasun hori azpimarratzea eta internet bitartez ere jartzen dugu lehiaketa, edo zein munduko lekutatik parte hartu alizateko. Gainera, sosketan sartzen diranak eta saria eskuratzen dutenak ere, jaso egiten dute dauden lekuan daudelarik ere. Bideoak ere eskatzen dituzue? Bideoak eskatzen ditugu, baino ez Eusko Ikaskuntzaren lehiaketa hontan, baizik eta Arabako Foru Aldunditik abian jarritako lehiaketa horretan, Gerardo López de Gereñu lehiaketan, eta hortan Eusko Ikaskuntzak egiten duena da laguntza zabalkundean eta sariaren moldaketa berri hontan, ze oin arte egiten zen lehiaketa hau, baina bestera batera. Aurten egin dena da bideos jaso daitezela eskatu eta lehen esan duzuena,
historian zehar euskarak Arabako gizartean izan duen presentzia edo transmisioaren berri ematia. Eta hortarako bai, badago ardintarte bat zehaztuta, 12 eta 30 urte bitartekoei zuzenduta dago, eta oso gauza erraza baita. Hartu bideokapara edo mugikorra bideo zera aukeran jarrita, eta atera edo grabatu lekukotasunak, kontakizunak, zera ipuinak, atxotitzak, kantak, herri tradizio hori nonbait jaso bideo hortan, eta izan daiteke familiako kide bati gizartean, auzoan, ondoko herrian, edonon, ikastolan bertan ere hori grabatu, eta zuzenian labur, minutu bat eta 5 minutu bitartian, bidali lehiaketara. Hortarako, igual errazena da webunean sartzea, dala nibanazarabakua.com, eta bertan oinarri guztiak azalduko dira, baino esan dakua da bideo esatitxo bat grabatzea, eta bidaltzea bai webune hortatik, edo eta WhatsApp eta Telegram bitartez. Zuk bideoa aipatu duzu, nahi bali maduzu guk audioa jarriko dugu. Gerardo López de Gereñu, etnografo eta argazkilaria, Arabako lekukotasunaren biltzailea izan zen. Herri eta pertsonen izaera harrapatu zuen argazki kameraren bitartez. Orain, zure txanda da. 12 eta 30 urte bitarteko gaztea bazara, are ezazu mugikorra eta jaso euskeraren presentzia Araban, lehen eta orain. Ikusten bazenuen euskaraz hitz egiten zuela, harritu egiten zinen, joaten zinen beregana da kontxo euskalduna zara euskaraz badakizu eta poza ematen zigun. Pues cuando yo era chica, había chicas que se dedicaban, después que salían de la escuela, a cuidar niños y se decían la orzalla o la niñera. Arabarren lekukotzak zure zain daude. Jaso eta zabaldu zure mugikorrean. Horretan ere lagunduko duzue, Aitziber, zergatik lehiaketa? Dut, euskararen eguna badirudi ospakizuna, eta askotan irakaskuntzari ere lotu zaio, eta orain bapatean lehiaketa. Zerratik buratu zizue lehiaketa antolatzea? Parte hartzea da kontua, ez da? Parte hartzea eta bakoitzak bere irudikapen hori ematea, ez? Aportazio bat egitea eta jasotzen dena, esan daitekena, baino askoz interesgarriagoa izan daiteke askotan. Sari bat ere ematen da, ene sari egun hortan bertan, eta hor ja epaimai kide batzuk egongo dira, baina kasu hontan herritarrek denok euskarari buruz pentsatzen duguna, sentitzen duguna, eta kasu hontan ikusten duguna biltzea, iruditzen zaigu material polita sortu daitekela. Begus egin beharko da, ze irudi jartzen dion jendeak euskarari, pentsatzen dut zarituen izenak eta hori guztia abenduaren 3 izango dela, ez da? Hori da, eta hitz bakarra, ez da erronka makala. Hori da, baina esan digu Leireke, hitz bat baino gehiago esan dezagun hitzak, jarri dezaiogun katxiki hori, hitza base horri. Mila esker, Leire eta Aitziber gurean izateagatik, eta kontatuko diguzu, ea zenbat jendek parte hartu duen, eta batez ere ze argazkitan irudikatu duten euskara herritarrek parte hartu duten guzti horiek. Bai, eskerrik asko. Amaitu baino lehen bakarrik esan, informazioa zabaldu nahi duen beste edonork, eusko ikaskuntzaren orrialdean sar daitekela informazioa jasotzeko. Esanak geratzen da. Eskerrik asko. Eskerrik asko.